Gertatutakoa, zuzenean. Arratsaldeon, gizarte bazterketa egoeran jasotako bigarren heriotzaren berri izan dugu gaur. Kalean bizi zen gazte migrantea Zabalgarbin hilik agertu zen atzo eta gaur Doña Casilda parkean agertu da hilik bigarren pertsona. Kriminalizatzen ari den jende migrantea eta batez ere zelan bota egiten ariak ez edo zein lekutik eta inolako, kentzen ariak ezala eskubide guztiak. Madrilen Pegasus auziari buruz ez du hitz egin izan nahi Margarita Robles defentsa ministroak. Sánchez presidentarekin batera zelaratu zutela jakindare. Defentsa ministroak esan du delituzko ekintzak izan direnean auzitegietara jo behar dela eta eurei dagokiela erantzukizunak ezartzea. Konfiantza eskatu die herritarrei. ¿De quién depende de la seguridad de los teléfonos del presidente? ¿De usted? ¿Del Ministerio de Presidencia? ¿De quién depende? Pues no hay más que mirar las normas y en las normas está perfectamente recogido todo. ¿Y me lo puede aclarar usted? No, yo no, que yo no soy las normas. Van ustedes a las normas y en las normas lo miran. Y en las normas ahí se les aclaran todas las dudas. La ventaja de una democracia es que todo está en la ley, todo está en las normas. Y por tanto no hay más que echar un minuto de tiempo, ir a las normas y buscar las cosas. ¿Cree que Bueno, vamos. ¿Cree que debería dimitir Paz Esteban? A ver, ya no se puede, ¿vale? Ya no se puede. Gracias, Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduren Kongresuko bozeramaileak bere aldetik, Sánchezen alderdiak PSOEk ikerketa batzordeari ezarritako betoaz egin ditu adierazpenak Hamaika telebistan. Bate egingo dugu, pantailaren bestaldean baitugu Mertxe Aizpurua, Bilduren Kongresuko bozeramailea. Eguerdion. Eguerdion. Esan dugu, ez da atzokoan PSOEk ultraeskuinaren eta eskuinarekin batera muzin egin zion ikerketa batzorde horren eratzeari. Ez dakit harritzeko modukoa izango zen ebazpena, baina zein irakurketa egiten duzue? Harritzeko ez dakit bazen edo ez, egia esan ja gauza gutxik harritzen gaitu ez hemen, baina egia da espero zezakeela hainbeste aldiz balore demokratikoak eta baita ere gardentasuna ahoz aho eduki duten gobernuaren aldetik gutxienezko keinu bat eta gauzak serioeski planteatzen ditula onartzea eta adieraztea, ez? Azken finean, honekin beste mantu bat jarri nahi dute, lausotu egin nahi dute gertatzen ari dena, eta nik uste gauzak horrela lertzen direnean ezin dela hain errez estali, ez? Badirudi gardentasuna ahoz aho dutela, baina zenbait eta gehiago hitz egin gardentasunaz gobernu honek, hainbat galdera gehiago sortzen zaizkigu eta ikusten ari gara gardentasunik ez dagoela,
eta nahi dutena dela nolabait estali guzti hau, ez? Nik uste hainbeste urtetan ohitu da estatu hau gauzak nahi duen eran egitea, inertzia horietatik bizi dela eta ez direla konturatzen arduragabekeri handia dela, baita ere gobernuaren aldetik eta beraien iruditik begiratuta. Atzoko agerraldian aipatzen zenuen, ezta? Zalantzarik gabe eta frogekin frogatu behar dela, argitu behar dela Pegasus programa ez dutela estatuko estolderiek erabili, baina ikerketa batzorderik gabe eta sekretu ofizialen batzordearen bidetik ezer gutxi esperota, zein bide gelditzen da? Bueno, jarraitu dezagun, ez? Esigituz eta aldarrikatuz behar dena, ez? Eta azken finean, hainbat momentutan geratzen dena da, dauden kontraesanak eta azalareztea eta pasatzen ez ustea horrelako egoerak, ez? Nik uste horrekin ere zerbait lortzen dela egia da, bihar sekretu ofizialen batzorde hori egongo da, ez dugu ezer espero, hortik egia esan. Gaur Margarita Robles dago beste defentsa batzordean eta ezer gutxi esaten ari da, apenas eta ezer, ze horrela aitortu du eta ez duela inolako informaziorik emango, ze bihar omen da tokia han informazio guztia zeneik eman dezan, baina informazio guzti hori badakigu zertan gauzatuko den, utxala izango da, ze kuriosa bada ere zeneik legez sekretupean mantendu behar ditu egiten dituen guztiak, hau da, bai legalak izan edo ilegalak izan, beraz, ez dauka irteera askorik, baina, bueno, joango gara biharko batzorde horretara eta gutxienez mai gainean jarriko ditugu, kontraesan guztiak, ez gaur egun galdera asko daude eta konfusio asko dago eta erantzunik gabeko galdera asko daude batez ere. Bai, aipatu duzu bihar zeneiko zuzendariak agerraldia egingo duela, Pegasus auziari buruz. Moncloak momentuz ez du argitu bere dimisioa egingo den ala ez? Ez dakit horrekin nahikoa izango litzatekeen, zer uste duzue? Nahikoa. Gobernuak egia da oso gauza gutxi egin dituela, ez? Sekretupeko batzorde hau eratu zuen, inork ez genuen eskatu, egia esan hau, baino bada normaltasun batean sartzeko batzorde bat eratu egin behar zela, legegintzaldiaren aurrean hasieran eratu behar zen, etzan egin, orain egin dute keinu bat bezala, baina keinu horrek ez du balio. Behar dena da hemen ikerketa bat eta badaude gauza batzuk absurdoak direnak, eta gaurtik aurrera Europan martxan jarriko den bezala batzorde bat, gauza guzti hauek ikertzeko, kuriosoa da, hemen ez egotea batzorde hori, ez? Gu jarraituko dugu gure eskakizuna, ze uste dugu dimisioak behar direla eta neurriak hartu behar direla, baina lehendabizi jakin beharko dugu zer gertatu den, nork agindu zituen egin diren entzuketa horiek eta hortik aurrera neurriak hartu beharko dira eta noski neurriak hartu behar direla, baina lehendabizi jakin behar dugu zer den zeneiko zuzendari honen dimisioa ematen bada eta prentsatik jakiten ari gara egun hauetan guztia, dauden informazioak direnak eta ez direnak, baina badirudi horrela izango dela medioek esaten dutenez, baina horrekin ez da bukatuko, esan nahi dut horrekin uste badut nahikoa dela eta dimisio bakar batekin gauzak argitzen direla, ez da egia, ze gauzak ez dira argituko eta guk eskatzen duguna da argitasuna eta gardentasun hori, ez, eta informazioa ematea ze eskandalagarria da gertatu dena eta informazioa eman behar da eta behartuta dago gobernua informazioa ematera. Borondatea edo ausardia falta zaio beraz Moncloari afera honi heltzeko, zein da irakurketa? Bai, beste hainbat gauzetan bezala, ez, Moncloak pauso gehiago eman beharko lituzke, eremu guztietan eta atal guztietan. Hau oso evidentea gertatu da eta egia da New Yorkerrek ez bazuen atera, honetaz ez ginela hitz egiten arituko gaur egun, ez? Batzutan gauzak lehertu egiten dira eta kontrolpetik ateratzen zaie gobernuari, baina egia da, aurrera jo nahi badu eta nolabait demokratizatu egin nahi balin badu estatu hau, pauso asko eman behar ditula oraindikan aurrera eta hainbeste begiratu gabe eskuinera, ez, eta nik uste tendentzia hori baduela gobernu honek
etengabe zeharka bada ere, etengabe begiratzen ari da eskuinari eta horren menpe mugitzen da, ez? Eta larria da, ze eskuinak ez duke inoiz egingo hori, ez? Eta aurrera jo nahi balin bada, oso ondo markatu behar da zer nahi duzun eta dagoenaren errealitatearen neurriak hartu eta aurrera jarraitu eta aurrera pausoak eman. Eremu guztietan, Afera honek argi dagoena da segurtasuna ez baian jarri duela, konfiantza ere, soilik gizartearen partetik, baizik eta koalizio gobernuaren barruan ere, aipatu izan duzu harremanak ukituta daudela, zein punturaino, Eskerra Republikanaren batez ere ohartarazpenaren ondotik, zein puntutan da Sánchezen gobernua, kolokan dago? Bueno, nik uste kolokan egon dala denbora guztian, egia da ez dala egon horrelako epealdi baten normaltasun batean edo estabilidade batean muitu dena, eta etengabe gaude, egia da akumulatzen ari direla, eta gauza asko gertatzen ari direla denbora gutxian, Saharako kontua, hainbat gauza gertatzen ari dira, eta etengabe goaz horrelako kolpe informatibotik beste kolpe informatibotara, eta funtsesko gauzak direla. Orduan nik uste ohartu behar dela horretaz, kontziente izan behar dela, gauza batetaz, gobernu hau eta dela aurrerantzean jarraitu nahi balin badu eta hemendik urrengo legegintzaldian ere gobernuan mantendu nahi bada, nahi eta nahiezkoa izango dula, orain sostengoa ematen diogune indarrekin kontatzea eta horrelako errespetu marko bat eratu behar dela eta hori konfiantza da eta konfiantza hautsi egiten da batzuetan eta egia da kinkalarrian egon daitekela, edo behintzat gauzak ez dituela erresten horrela izateko. Egia da guk ere badakigula hau dela, tamalez, Estatu Espainolak eduki dezaken gobernurik aurrerakoiena hori horrela da, eta evidentea da, eta hain orkestu ukatuko, baino horrek ez digu egiten nolabait menpeko edozein gauza onartzeko, eta horretaz ere kontziente izan behar da, gobernua eta horren baitan hartu beharko lituzke erabakiak eta joerak. Mertxe Ainspuruan, eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik eta biharkoan zeneiak egingo duen agerraldi horren zain gelditzen gara beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, arratsaldeon. 7 hilabete igaro dira Eusko Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espetxeak kudeatzeko eskumena jaso zuenetik. Eta gaur, Beatriz Artolazabal, berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburua Zaballako kartzelan izan da. Artolazabalek adierazi du Jaurlaritzaren lehentasuna dela espetxeen kudeaketa gizarte politiken barruan kokatzea. Jaurlaritzak justizia errestauratiboaren alde lanean jarraituko duela berretzi du Artolazabalek eta iragarri du gainera datozen hilabeteetan Zaballako espetxean lantegi errestauratiboak antolatuko dituztela. Osakidetzan grebara deitu dute sindikatu guztiek, langile falta, txanda, osagarrien ordainketa edo prekaritatearen aurkako neurriak eskatzeko. Gaur Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ospitaletako atarietan elkartu dira. Akordioak betetzea, garapen profesionala, leku aldatze lehiaketa irekia eta iraunkorra, kontratazio zerrenda berriak abian jartzea, 100% parekatzea eta txanda osagarrien ordainketa, lain karga onartezinak, langile falta eta prekarietate konpontzeko eta kontziliazio errazteko neurriak. Ipar Euskal Herrira eta Frantziara begira, legebiltzarrerako bozetara baturik aurkezteko bidean da Frantziako Ezkerra. Akordioa historikotzat jo dute eta ohiko joera aldatzeko aukerarik den galdetu diogu Maite Ubiria kazetariari. Baita Ipar Euskal Herriko ikasleek euskaraz aritzeko ekin dioten kanpainari buruz ere. Eta Maite Ubiria kazetariarekin egingo dugu bat, egoera aztertzeko. Eguerdion, Maite?
Eguerdion. Esan bezala hauteskunde presidenzialak amaitu bezain laster, hauteskunde legegiletara begira jarri ziren hainbat eta hainbatek, hirugarren itzulitzat ere hartu zutena, eta ikusten ari da, aukera bat ere zabaltzen ari dela, fronte zabal bat egin duela ezkerrak. Ez dakite zein puntura arte dauden aukerak hori aurrera ateratzeko? Lehenengo eta behin nahiko historikotzat jo dezakegu ezkerrak eta ekologismoak lorturiko akordio hori. Egia da, beste maila batean, eskualde hauteskundetan dagoeneko hainbat hiri eta regioetan akordio zabalak osatu zituzten eta horri esker Marsella edo Bordele bezalako hiriburutan gobernuak lortu zituzten. Baina egia da Frantzia mailan aspalditikan ez zela gertatzen hori bezalako adostasun maila. Egia da, beranta batez heltzen dela akordio hori eta segurazki presidentzialetan jasotako kolpeak behartu du edo bultzatu du finean prozesu hori askartzea. Alderdi ezberdinen oinarriak aspalditik eskatzen zuten, nolabaiteko oinarrizko konpromisu bat, kontutan izanik Frantziar estatuko panorama politiko-instituzionalean azken urteotan eskuinerantz gertaturiko traslado hori kontutan izanik eta bereziki horri esker, ez aukeren faltarekin lotuta, ultraeskuinak lorturiko emaitza hoiei aurre egiteko. Finean presidentetzarako aukerarik ez da egon, hauteskunde legegileak diferenteak dire, naizta sistema antzekoa izan, hau da uninominala eta bi itzulitara jokatzen dire 577 barruti hoiek edo deputatu postu hoiek, baina noski barruti bakoitzan osatu behar dire hautagaitzak eta asko daudenean normalki ezkerrak zailtasunak izaten ditu. Akordio honi esker kontutan izanik alderdi ezberdinen artean banatu dituzteela zerrenda buruak gutxienez teorikoki eta logika politikako lan egintzen du baitari edo hori pentsatzera eramaten du, bere aukerak asko hobeagoak izango dira. Hainbat inkesta argitaratu dire, nun ezkerreko fronte hori jartzen dute nolabait lehiatzen makronismoarekin eta hori janeko albiste nahiko esanguratsua bada. Aipatu duzu izan ere Frantziako ezkerrak pairatu duela presidentzialetan zatituta egotearen ondorioak, baita ere ultraeskuinaren gorakadari aurre egiteko nolabait batasunaren bila dabiltzala orain. Ez dakit Ipar Euskal Herriko hautetzientzat eta hemengo aldarrikapenentzat ate bat zabaltzen duenik honek? Nik esango nuke hau Parisko sukaldean eginako plater badala. Are, Parisko bulegoetan eginako adostasun badala, ez? Oso eratzekin hauteskunde horietan ezkerraren galera gelditzeko. Hori da akordioaren funtsa eta nik uste hori ez dugula bistaz galdu behar. Presidentetzarako bozetatik aterazan irakurketa argi bat, irakurketa horrek agintzen du Frantzia intsumitua gehiengoa baduela ezkerraren eremuan, hau da, orain dela 5 urte dagoeneko tendentzia hori irudikatu bazan, hauteskunde hauetan argiki geratu da, kontutan izanik bai komunistek eta berezik sozialistek eta baita ekologistek ere izan dituzten emaitza apalak ikusita, Frantzia intsumitua badaukala gehiengoa esparru hortan. Eta horrek albideratu du neurri batean sigla horren inguruan eta Jean-Luc Mélenchon bere buruzagiaren inguruan antolatzea batasun hori. Nik esango nuke kontutan izanik panorama orokorra Frantziar estatuan albiste aski baikorra dala ezkerrak eta ekologismoak nolabaiteko oinarrizko akordio batera iristera beste eskaintza bat maigainan jartzeko egoera benetan muturrekoa dalako Frantziar panorama politiko hori ikusita eta aukera handiak zirelako bai la Republikan Marxe eta baita Rassemblement Nazionalek emaitzak onak lortzeko baliatuta bi hauteskunden horien artean hurbiltasun hori. Batasun horrek
zabaltzen ditu aukera batzuk, zabaltzen du atea berri bat, baina oso klabe errepublikarrean egindako adostasun badala esango nuke. Ez du inondik inora aintzat hartzen, eskualde ezberdinetan, lurralde ezberdinetan egon daitezken aldarrikapenak are. Akordio hori eginda, mapa baten gainean, barrutiz barruti, indar korrelazioen arabera hautagaitzak banatuz, eta gero ikusin barko da, iritsiko denean momentua hori kudeatzeko barruti bakoitzean, ea horrek zen olako erantzunen izanen duen, bai bertako eragileen aldetik eta baita boto emaileen aldetik. Frantzia insumitua ezaguna da Ipar Euskal Herrian oso posizio jakobinoak ditulako, Jean-Luc Mélenchonek ez du onartzen frantsesa hizkuntzaren haratago doan ezer, inundik inora ez du onartzen Frantziar estatuaren menpe dauden nazioen eta kulturen aniztasun hori, eta zentzu hortatik ezin da pentsatu aliantza honek berehalako erantzun baikorra emango diola, adibidez Ipar Euskal Herrian mahai gainean dagoen agendari. Horrek ez dukentzen, nolabaiten nabarmentzeko egia dela, arlo sozialean nolabaiteko oxigenazio ekarri dezakela. Hau da, maianean jarriko ditu hainbat gaia, erretretaren adinaren gibilatzen kontra, edo oinarrizko soldata igotzaren alde, eta horiek elementuek nolabaitek indar bat hartuko dute kanpainan zehar, eta hori pozgarria da. Ipar Euskal Herriaren kasuan, 3 barruti ezberdinetan banatuta dago gure lurraldea, horrelako batean gainera Bearnuko hain sartzen dire tartean, ohikoa denez, eta nik esango nuke Ipar Euskal Herriaren kasuan bai ekologismoaren eta bai eskerraren banderak aspalditik erakusten ditula eta altxatzen ditula Euskal Herria baik, orain dela 5 urte egin zuen bezala, urratsa egin du aurkezteko hauteskunde horietan, 3 barrutietan aurkeztuko ditu bere hautagaiak, eta Euskal Herria bere baitan aniztasun hori jasotzen du dagoeneko. Hemendikan aurrera ikusi barko da, bai Alderdi Sozialistak, bai Frantzia insumituak, finean batasun berri horren eragileek, bertako eragileek, tokiko eragileek, zenolako erantzuna ematen dioten akordio estrategiko horri, eta ea ze lurra hartzen duen adostasun hori. Eta hori izango da, nik uste dut, urrengo urratsa, baina momentuz oso Pariserako eginako akordio batetaz ari gara. Adi jarraituko ditugu hauteskunde legegietara begirako berriak, baina gaiz aldatu behar dugu eta gurera etorrita izan ere Ipar Euskal Herrian mugimendu berri bat sortu delako, Suti Gazte izenekoa, eta hain zuzen besteak beste ikasketak euskaraz, goi mailako ikasketak euskaraz egiteko aldarria dutena, ez? Zeren isla dira horrelako ekimenak? Bueno, alde batetik bada mugimendu bat baino dinamika berri bat, nolabait nahi duela aukera berri bat eskaini Ipar Euskal Herriko gaztei saretzeko eta haien problematikaen inguruan adostasunak bilatzeko eta dinamikak eta lan amankomuna garatzeko. Oraindik ere bere abiatze fase batean murgilduta dago Suti Gazte mugimendua, baina dagoeneko plantan eman du lehenengo ekimen bat, eta ekimen horren bidez aldarrikatzen du goi ikasketak egin beharten ikaslek aukera izan ditzatela nolabait karrera edo ikasketa mota ezberdinak euskaraz egiteko. Gaur-gaurkoz egoera oso eskasa da horri dagokionez, Ipar Euskal Herrian, Baionan zehazki, bakarrikan euskal ikasketak lizentzia alda euskaraz ikasi, eta gainerako goi ikasketak egin behar dire edo Baionan Paben edo hortik kanpo beti ere frantsesez, ez? Zentzu hortan, sinadura bilketa bati ekin diote eta zuzendu dute eskaera hirukoitza, ez? Alde batetikan Baionako errektore buruari, zen jakin behar da Baionan dagoen kampusa Pabeko UPPA kampusaren menpe dagola, bestalde Pirineo Atlantikoen departamentuko hezkuntza arduradunari, eta baita ere Euskal Herriko Unibertsitateko rektoreari, zeren finean gazte hauek nabarmentzen dutena da alde batetikan 5.000
ikasle inguruko ikasketak egiteko aukeran daudela Ipar Euskal Herrian, horietako asko eta ez soilik zehaskatik pasatzen direnak, baizik eta eredu elibidunetan ikasi dutenek aukera behar luketeukan euskaraz jarraitzeko goi ikasketak horiek, eta zentzu hortan badagola nolabait bidasoaren bi aldetako eskara ezberdinak. Alde batetikan hemengo aipaturiko ordezkaileei eskatzen diete garatzeko eskaintza, eta beste aldetikan HUko ordezkariei eskatzen diete Ipar Euskal Herriko ikasleak ez tratatzea atzerritar gisara, baizik eta ateak zabaltzea dauden oztopo burokratikoak gaindituz ikasle horiek Euskal Herrian euskaraz ikasteko aukera ukan dezaten. Maite Ubiria, eskerrik asko gaurkoan gako guzti hauek emateagatik. Eskerrik asko zuei. Euskal Herria zuzenean jaialdiak osatu du bere 26. aldiko programazioa. Gaur iragarri du musika festivalean izango diren hainbat bakarlari eta talderen izenak. Delirium Tremens, Bulk, Odei Merina, Gris, Bulego eta Joseba Tapia besteak beste. Sarreren aurre salmenta martxan dago ere festivalaren webgunean. Auzolanean egiten den ekitaldia denaldetik laguntzaile giza parte hartzeko aukera dagoela gogarazi dute antolatzaileek. Hain zuzen ere 400 laguntzaile behar dituztela esan dute. Jaialdia ustelaren batetik 3 arte egingo dute Irizarrin. Galdakaon ospatu da lehenago sormene jaialdia. Mauriziak ez dau inoril ikuskizuna izango da urten euskarazko kultur transmisoren plazan. Kiroletan Union Tutera futbol taldeak erezarki berria estreinatu du. Red Ox, punk rock taldeak jarri dio musika herriberako futbol taldeari Tuterako gaiteroen laguntzarekin. Bukatzeko ez galdu gaur gauean 11 telebistan Nafarauei. Gaur bargotaragoaz, badakizue 11.eu atarian izango gaituzuela noiznahi eta nonnahi, ondo izan. Azuko ez dugun udara hartako koloreak bezala zara, maikartera, maikalgara elkarrekin. Nik esango nuke, berezia dena hemen, berezia. Dela, match kalitatea oso ona dela, eta gero ere bai, saiatzen garela gauzak ongi egiten, eta artesa lanak egiten ongi, eta hori dela, ardo horrelakoa dela, ezta? Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gera, kantu bat, bizitako guztiari. ¿Vienes de Bargota, Norda?
Apaiza zen, en plan, brujeria, esaten dute brujeria ikasi zuela Salamankan. Bai? Brujeria beltza, ez dakit. Eta, bueno, etorri zen Bargotara apaiza, Elizara, eta brujeria egiten zuela. Bai, orduan herrian badago sorgin espiritua, ez? Bai. Bargotan ere, badago ez orgin, baizik eta azti bat egon zen, bai? Bertan jaiotako, bertakoa zen gizon bat, bai? Salamankara ikasketak egitera joan ziena, braille ikasketak edo egitera joan zena, baina esaten dute egunez ikasten zuena gauza bazala, gauez ikasten zuena beste bazala, eta magia munduan, sorginkeri munduan murgildu zala bertan. Azuko ez dugun udara hartako koloreak bezala zara, maikartera, maikalgara elkarrekin. Nik esango nuke, berezia dena hemen, berezia. Dela, match kalitatea oso ona dela, eta gero ere bai, saiatzen garela gauzak ongi egiten, eta artesa